Bai. A ber, jarri dugu hemen mahaiburu hau, pizkat kontziente izateko jende askok pentsatzen du Irulegiko eskua agertu arte etzegoela ezebez Iberieraz idatzita Euskal Herrian. Baina ez da horrela izan. Euskal Herrian aspalditik daude Iberierazko testu asko, eta Iberieraz zeudenez, unibertsitateak esaten zuen hori zeltiberoz idatzita zegoela eta ez zela ikertu behar. Eta orain arte, Irulegi agertu arte, unibertsitateak paso egin du. Horregatik agertu zenean Andion, esaten du Andelos, baina euskeraz Andion hiria zen. Dago Mendigorrian, Lizarra Garez ondoan, eta idazki bat agertu bada Nafarroan, agertu bada Mendigorria izeneko udalerrian, eta agertu bada Andion izeneko herri batean, bueno, ikertu beharko litzateke ez da, ze grafia bera erabiliteke hizkuntza askotan, ez? Grafia latina erabiltzen da hizkuntz pilo batan. Zergatik hemengo filologoek Euskal Herrian topatutako idazkun bat agertu eta ez ikertu nahi. Jarraitzeko esaten euskeraz ez zela idazten ez, euskeraz idazten da. Betidanik idatzi da euskeraz. Ez badugu ikertu, hor daukagu Beleia, Irulegi, Andion. Orduan, mosaiko hori oso garrantzitsua zen. Esaldi oso bat, hitz guztiak aipatu dituenak Josuk eman du azalpen, ni ustez nahiko txukuna, Antonio Arnaizek ere beste azalpen bat eman du, Bienvenido Maskarei desberdina, hirurak ez datoz bat, baina da, idazki bat aztertu behar izan dela. Hor dara maia 6 urte agertu zela edo 20 urte jakaz izango dira, eta ez dut ikertu nahi, hori zeltibero. Eskerrak Irulegin zorioneko agertu dela. Eta orain, hala ere, hausartzen dira esaten ez, zorioneke agertzen dela eta euskadoz zer den. Baina, Iberieraz gauza asko ditugu. Gehien bildu dituena Luis Azkona da, gonbidatu genuen bebai, baina osasunagati dela eta eman du dirua biltzarrerako edin sorpresa. Badator azkenean, baina ez datorrela. Eta Luis Azkona Nafarrak egin du bilketa bat, Iberieraz Euskal Herrian topatu diren gauzekin, txamponak topatu dira asko, hemen daukagu Baskunez, Bentian, Benkota, Arzaoz, Baskuneri buruz bi proposatzen daude edo Baskunez, Baskoiak edo Ibargune. Hauek gehiena topatu dira Riberan, Ibargune, la zona la Ribera. Hori proposatzen dute Inizitut taldea. Txampon hauek guztiak eukitzeaz gain, hor daukazu liburuan, hau da Andeloseko esaldia bitu ze polita den, hau Irulegiko bezain importantea da. Benetan, esaldi oso bat, ondo idatzita, zoragarri, osorik, eta inork ez du ezagutzen. Eta zarragoa da, ez? Gaina ez, zarragoa ez. Ez, berriago, edo Josu, Andelos, Andionekoa zer da, Irulegi, ez niz gogoratzen, baina, gari beritsua bintzat edo... Lekine, Bolorone. Bai. Zarragoa da, Irulegi baino edo garei beritsukoa dela. Irulegi baino, 1 urte edo zarragoa da. 1 urte zarragoa litzateke. Irulegi ez da daukagun testurik zarrena. Hau izango litzateke. Edo txampona. Edo zeka ziren txamponak egiteko hiriak. Zekaz. Txamponak egiteko lekuak. Bai. Gero hemen daukagu iduniko bat, Iberiaz idatzita, Nafarroan ere bai, Antonio Arnaizek aipatu du, Iruña Beleian, hemen dago zeinu iberiarra oso argia, hau da, pitxar baten kirtena, eta antzaz kirtenean jartzen zuten alfareroek, bustingileek, jartzen zuten bakoitza bere marka. Hau da, Bustin etxe baten bere lehenengo izenaren izkia, bere marka propioa. Arro zeuden euren pitzarretaz onenak izango ziren eta jendea jakiteko norena zen pitzar hori, nork egindakoa zen. Errioxan esaten du Paulo Arrietak, bustingile gehienek firmatzen zutela. Eta zeinu bat edo bi, klaro, asko, zegoen astirik. Baina pentsa, bustingile bazekitela idazten. Idazkuna ez da izan gauza arraroa, edo behintzat lehenengo letra ipintzen. Gero, Iruña Beleian badaude zeinu gehiago, Antonio Arnaizek bildutakoak, gero zenbakien polemika, ez dakit, internet,
A ver, segundo bat, Euskararen jatorrian, badaukazu euskararen jatorrian, euskararen.euse, jarri dugu Iberiari buruz ataltxo bat, bueno, hau gero komentatuko dugu, ez da ondo ikusten. Ez da ondo ikusten. Irulegiko, gauza garrantzitsu bat. Iaz egin genuen biltzarra Iruñan, Irulegiri buruz, eta dauden proposamen eta informazio guztia txosten batean jaso da, eta hemen daukazue azalduta. Bakoitzaren txostena eta bakoitzaren bideo. Interesatzen bazaizue gaia, hemen jasota dago. Gero komentatuko dugu, Miguel Egainak egin du lan ederra, eta ber non dago Iberiera, bai, badago oso bideo polita entzuten da, bueno, musika... Soinua igual ez dago. Handitu. Ez, baina ez dago jarrita hemen. Edo bai? Egin pantalla osoa ipini. Bestea. Hau ez? Bai. Macías. Baitu. Gero, importantea da, Bideo ikusten. Bideo. Zenbaki. Ze zenbaki dira hauek? A ber, horrei arte topatu da, baina interesgarriena da, egida liburuan daukazue, a ber, joan zaigu, Itzi behar duzu internet. A ber, hemen gida liburuan daukazue, horri aldea amaieran iaia. Bueno, Wikipedian begiratzen baduzu zenbakiena, honena da zer erantzun duten lakarra. Lakarra dauka txosten bat, esanez, zenbakien artean, iberiraz eta euskeraz ez dagoela loturarik. Orduan, nork hartu dion nori hor hipotesi bi daude, ezta? Eta hor ez gara luzatuko. Baina, lakarrak esaten du hitzez, hau pasatu behar da historiara, hizkuntza ditzaren historiara. Lakarra ha rechazado la hipótesis del préstamo o relación entre ambos los números en íbero y en euskera. Los argumentos de Lakarra se centran prácticamente en exclusiva en el campo de la gramática histórica vasca, pero también argumenta, siendo la hipótesis de Oz, que el préstamo ya resultaba inverosímil debido a la extensión limitada y remota del territorio en el sureste de España, donde según esta hipótesis el ibérico se hablaba como primera lengua. De la Oz, beste txosten bat egin zuen ere Lakarraren alde,
considera posibles los argumentos internos contextuales y combinatorios que permitían considerar numerales de determinadas formas ibéricas. De hecho, en cuanto a los valores concretos, considera válida la relación de Van con 1 y de Herder con mitad, mientras el resto de equivalencias propuestas no pasarían de hipótesis de trabajo. Eta gero, lakarrak esaten du ere bai, que las formas documentadas en ibérico no encajan con las formas reconstruidas en protovasco por él. Magnífico. Claro que Que no coinciden. Como no coincide con su teoría, pues que no son coincidentes. En fin, eta hola da hizkuntzaletza guztia. Ikusten da antzekotasuna dagoela, gero nori hori beste gauza, adibidez, 11 daukate abarkeban. Eta 11 oso garrantzitsua da 11. 11 da fosil historiko bat, demostratzen duena urte askotan 11 arte zenbatzen genuela. Ze 11, oin atzerekin ikusten dugu dana despistatzeko jarri digu euskaltzaindiak, adi egon behar gara, atzeak kendu behar dira bestela despistatzen gara. 11, 11 bea. 11 da 11 bea, hau da, infinito. Osea, zen erabiltzen zen espresioa 10era helduta gero, 11. Osea, ezin zela zenbatu. Gero konturatu ziren, klaro, behatzak bagenituela. Eta orduan ja, horregatik zenbatzen dugu euskaldunok 20. Behatzak eta txamarrekin, pertsona bakoitzak 20. Beste pertsona bat 40, beste pertsona bat 60. Eta dakizue segatik erderaz zenbatzen da marnaka, 10, 20, 30. Haiek ez daukate behatzik ala segatik da. Zikinak zuketen. Ez, hizkuntza modernoa da, ja, orduan ja zapatak erabiltzen zituzten, ez santaliagu bezala, ja, zenbatzeko ez dira sopratu. Hori da txiste bat, hori kontatzeko umei. Bueno, kontua da, eukidugula hori iberiera, hori ez du esan nahi guk iberiarekin, baina euskera segatik ez zen erabilibe iberiera, ez? Eta unibertsitateak saiatu da aparkatzen. Bianan agertu zen tezera oso polita, hemen daukagu bebai, liburuan. Zein orrialdean? Orrialdea, garo, 8 bederatzi. Oso polita. Eta esan dutze, bueno, hori zeltibero da. Eta punto. Osea, ez dagokigu euskaldun hori, ikertzea. Gero, hau Erriberrin oliten agertu zen hau ere bai, gauza asko agertu dira Euskal Herrian. Orduan mintzat, Euskal Herrian daudenak ikertu beharko genituzke, beste barik. Eta unibertsitatea saiatu da, horregatik euskaren jatorria ja bindela 8 urte konturatu ginen oso garrantzitsua zela, eta bintzat ordura arte, Iberira ikertu dutenekin egin zen elkarte bat, gu bintzat euskera azaltzeko haiek ere dakitena azaltzeko, eta bueno, oso elkarlan polita egiten da. Pero, hemen daukazue oso lan interesgarria Nafarroan bizi den abokatu katalan batek egindakoa, Iker, oso nagusia da, eta ezin da ez da animatzen olakoetara etortzen, 86, 87, 88, eta laburtzen du 3 orrialdetan Iberira eta euskeraren arteko antzekotasun batzuk. Eta zehozer jakiteko Iberiari buruz gomendatzen dizuegu irakurtzea. Gomendatzen dizuegu. Adibidez, ligi agertzen da eta pentsatzen dela lei. Orduan, klaro, esan dutena dana latinetik datorrela, legis, baina Iberira ez badago idatzita, agian da latinak hartu duena sustrato iberiko euskaldunetik, ez? Orduan, latina da beko pisua, agerian egon dena lonjak, eskaparate guztiak hori da latina. Eta goian daude hizkuntza romanikoak, bueno, hor diskutitzekoa da. Baina ez dut ikertu nahi beko solairua, euskera, etruskoa, iberiera. Zergatik ez dut ikertu nahi, ze bestela pelikula aldatuko litzateke. Orduan, etengabe daude horiek lurpean mantentzen, iberiera, euskera, etruskoa, haien pelikula ez aldatzeko. Eta ja, pasatzen gara azken itzaldira, Karmele, baldin bazatoz. Abarke sortze da, número la felicidad. Hori da, dauka, sortzea, dauka, terrenoa, eta ganera, etxea,
eta terrenoa. Etxea eta terrenoa izatea, ninguna felicidad. Abarque sortze. Bale, txalo bai zuri. Bai.